Baiona eta Donibane Garazi arteko treina itsasun berriz geldituko ote da. Hala espero dute Michel, Didier eta herritar kolektibo batek. Itsasu, treinbide hortan geltokirik gabe dagoen herri bakarrenetarikoa da, berriz idekia izan dadin galdegiten dute. Gure herritarentzat behar bat da. Itxasutik Baionara joaiteko ez duzu deus. Otobusak behar dituzu kanbon hartu, bada otobus txiki bat hartzen zaitu hemen itxasun, eta kanboat ekartzen, baina iteuzu kanboko itzulia, reina hemen pasatzen da egunero bosaldiz, eta ez zen gelditzen. Beraz gure galdea da, eta hemen gelditzea berriz, eta hemen hartzeko Baionarat, edo Garazirat ere joaiteko. Kolektiboak petizio bat plantan ezagri du herrian bertan 500 izenpedura bildu ditu, berriki SNCF enpresako ordezkari eta eskualdeko kontseilari batzuekin mintzatu dira, badirudi entzunak izan direla. Les retours sont bons parce que on avait travaillé notre dossier, on avait un peu le temps, on a montré qu'il n'y avait pas de coût pour la collectivité. Au contraire, c'était une manière de rentabiliser des coûts qui avaient déjà été faits. On a montré qu'il n'y avait pas d'impact sur le temps. Les conseils régionaux étaient tout à fait pour, a priori, en mettant comme préalable que l'étude technique soit faite. Anartean, treinik ez da ibiltzen Kanbo eta Donibane Garazi artean joan den abenduko uholdeengatik, konponketa lanek 6 hilabete iraunen dituzte.